Sintonia! Barrua! Bueno, argi entzuzazute, ze behin bakarrik esplikatuko dut esplikatu beharrekoa. Hemen, Oiarren froga egingo duzue gaur biak. Eta froga hausia izango da. Eskileratik igo, bidea egin eta alboko txirriztalatik jetxi beharko zarete. Bi aldiz egingo duzue froga bera, hirugarrenean, berriro ere igota erdikotik jetxiko zarete. Lehen da bizi iristen denak, irabaziko du. Ulertu Dana balio du, Dena! danak balio du, eta orain 5 minutu dituzue prestatzeko beharrekoak, eta benga lanea. Nola, denak balio du. Denak! Esan beharrekoak esan ditut. Eta non dago joko garbia? A ver, kapa... Gaitzuta dago joko bat zikinekin eta? Maidazu, zu konzentratu. 5 minutuak pasatzen hasi dira. Doinu hori karagarri ezaguna iten zait. A ver, zu lasai, gauza bat esan. Konfiantzarik hemen ez dugu behar. Zu prestatu zure lehiarako bestela gero garesti ordainduko duzu. Vale, ados. Hori da, badakit horrek esan dula dana balio dula. Baina, jantziri, zerbait gaiztua egiten badiozu, nerekin ikasiko. Ezingo zion gaiztua! A ver, segitzen dira. Zu lasai gaiztakerien neurria nik bideratu eta neurtuko duteta. Bueno, Ni zutaz fio, Maritxalar, benetan, zutaz fio. Nien hitzak Ez fiatuko beste da. batzu bezala nirekin, ni zutaz fio. Zaizu zer gertatuko, zu lasai. Lasai, baizta. Nere Mikel prestao. Masaje. Oh, oi ama. Bizka hoi tensioa dakazu, Mikel. Tensionau, ikusten zatio. Azope. Oi ama. Bueno, presto A ordu. ver, biriketan emaio zu masajea, biriketan. Oi, Ondo. pertsupa. Ondo. Jesus Maria. Gabonak eta nabaidi, Pixka bat. Bueno, a ver, gallitos. Azala eta denbora. Oso ondo. Eta 5 minutu horiek. Nere Egin Mikel beharrekoak prest. egin dituzue. Venga lanea. Basta. Bueno, Animo, Mikel. Atzea. Argibili, nik 3 esateakoan irtera hartu ahal izango bai duzue. Eta hemendik aurrerakoak gertatu daitezela gertatu behar direnak. Lasai, Julian! Bat, Apa, Mikel. bi, quieto, hiru! Ja! Apa, Mikel. Apa, Mikel. Apa, Mikel. Apa, Mikel. Apa, Mikel. Urreko arbiti! Apa, Mikel, azkeneko vuelta. Venga, Miquel! Venga, Miquel! Santo Julian! Mikel. Lasai. Oioen arteko negozio gehiago ez dugu nahi. Venga, orea! Oste indozea, lasai, Mikel, lasai. Hau soluzia da, eta lasai. Eta hori trampa indezula, Ze trampa, trampa nola indozun ba. Lasai, Mikel. Lasai. Mi campeón. Ostingo zean. Eta honen bestez, lehen lehiaketako irabazlea eta gutxienez 5 minututan lasai egongo dena, Julian Jantzi! Lasai, Mikel, lasai. Lasai, oendik aukera zure izango txeu. Bai aukera gehiago. Alare, eurra emango da dikan, Eurra. Bueno, Rubia de bote, sentitzen dut baina... Lasai, ez arrotu. Maricarme guapo. El mejor. Pasen ba, bat urrengo frogara. Urrengoa.
Eta hurrengoan, Mikel, beste zerbait erakutsi beharko duzu. Bai, Bestela zure burua arriskuan ikusiko dugu, eta frogaren bat gainditu beharko duzu, hemen gurekin jarraitzeko. Lebiziko da, eta ez da, jorratze. Ez duzu impugnatu nahi, ez da? Ez da ondo jugata. Bai, Carmen? Oso ondo. Ai, preciosa. Ondo egon, oso